Konponbideak eta itxaropena emango digun etorkizuna da zuen mandatuan jaso duzuena. Mandatu hori eman diguzue. Eta begira, horixe da nik egingo dudana. Itxaropena eskatzen ari zarete, etorkizuna libre eta duintasunez marrazteko heldulekuak, eta horixe da nik eman diezazuek edan hitza. Izan ere ezagutzen dut oihu hori, egunero egunero entzuten dut oihu hori nigandik oso gertu. Ezur muineraino iristen zaidan mezuetariko bat da. Horregatik errepikatzen dizuet mandatu horren aurrean nire hitza duzuela. Egun on guztioi, eta mila esker, eta mila esker zuei ere, gaur hemen egoteagatik, baina batez ere egunero egunero zaudeten tokietatik, zaudeten lekuetatik, herri hau eraikitzen duzuelako, herri hau eraikitzeko urratsak ematen dituzuelako, herri hau eraikitzeko konpromisoa duzuelako. Lehengo batean, zuetako batek, gazte batek galdetu zidan, eta zuk zer eskaintzen diguzu Maialen. Banik eskaintzen dizuedana da hitz gutxitan zuen etorkizuna eraikitzeko, zuen etorkizuneko bizi baldintzak gaurdanik askatasunez eraikitzeko eguneroko lana, eguneroko konpromisoa eta eguneroko prestutasuna. Horixe eskaintzen dizuet. Eta orain badaukat etorkizun hori eraikitzen hasteko letra, badaukat mandatu bat, badaukat oinarri bat zuek gaur ona ekarri duzuena, eta oinarri horrekin, eta zuen konpromiso eta laguntzarekin egingo dugu elkarrekin lan. Nik lekukoa eskuan izango dut, lekukoa eskuan izango dut zuek nahi dezuenean lekuko hori hartzeko. Lekukoa zuena da, etorkizuna zuena den enean lekuko hori hartu nahi dezuenean. Nik eutxi bakarrik egingo diot lekuko horri eta lan egin hain zuzen ere etorkizun hori garatu ahal izateko. Soluzioen aldean izango nauzue, soluzioen aldean. Soluzioen aldean, ze Euskal Herria Bildu akordiotan dagoenean, soluzioen aldean dago. Euskal Herria Bildu akordiotan dagoenean, etorkizunaren aldean dago. Euskal Herria Bildu akordiotan dagoenean, jendearen bizitza hobetzeko dago. Eta nik zuei gauza bat eskatuko dizuet, hartu zuen lekua. Ez beste inori utzi zuen lekua, hartu ezazue zuen lekua. Hartu, ez da erraza badakit. 2008 bigarren urtean gurea geroa txostenak egin zuen inkesta batek dio, gazteen 80%-ak uste duzuela politikari gazteak berdin zaizkiola. Eta aldiberean dio, 65%-ek parte hartu duela grebaren batean. Eta 72%-ak eman duela bozka. Eta 67%-ak hartu duela parte mobilizazioaren batean. Beraz, zuei ere politika iruditzen zaizue erraminta bat zuen etorkizuna marrazteko. Eta badago, bai, badago zer aldatu, Izarrek lehen langabeziaren inguruko datu batzuk eman ditu. Eta egia da, Europako bataz bestekoa baino 2 puntu altuagoa da, eta Alemaniakoa baino 10 puntu altuagoa agian, ezta? Beraz horrek esan nahi duena da, badagoela hobetzeko margena, margen haundia dagoela. Ez daukazue zuen bizitzak aske egiteko aukerarik, egunero egunero ikusten dut. Eta besteak beste, gaur hemen agerian geratu den moduan, gazteek zailtasun handiak dituzue hori egin alizateko. Donostian bereziki, baino Gipuzkoan oroar zailtasun handiak dituzue, Euskal Herrian oroar esango nuke. 6 gaztetatik batek bakarrik planteatu dezakeera errealistan emantzipatzea. Hain zuzen ere emantzipazioa ezpaita gurasoen etxetik alde egitea.
edo ez baita hori bakarrik. Zuen bizitzen gain erabakitzeko gaitasuna lortzea da, zuen bizitzak askatasunez eraikitzeko prozesu bat da, zuen bizitza proiektuak egin ahal izatea da, emantzipatzea, ez da etxetik joatea. Eta zuek ezagutu duzuena izan da, krisia krisiaren atzetik, eta zuek bazter batean. Esan genizuen prestatzeko, esan genizuen ikasteko, esan genizuen aurrez aurre ditugun erronka hoietarako ezinbestekoak zinatela. Eta zuek borondate osoa jarri duzue. Eta prestatu zarete, eta ikasi duzue, eta zuen bizitzak eraikitzea oso zaila izan den arren, eskatu zitzaizuen hori egin duzue. Egunero hainbat errealitate gordini erantzunez, hainbat zailtasuni aurre eginez bete duzue esandakoa. Eta orduan nik galdetzen diot neure buruari, nork ez du bete kontratua? Nork ez du bete kontratua? Zuek bete duzue. Zuek zuen hitza bete dezue, zuek kontratu hori bete dezue, beste batzuk ez dute kontratu hori bete, beste batzuk izan dira. Eta errealitate hori ikusita, zuek gazteak lehen lerroan jarri eta zuen beharrei erantzuteko konpromisoa hartzen dut hemen. Etorkizuneko protagonistak izango bazarete, nahi eta nahi ez gaurko protagonistak izan behar duzuelako. Etorkizuna atzo hasi zelako, etorkizuna orain hasiko delako. Eta oinarri horiek finkatzeko baliatuko dugu gaurko mandatua eta zuen eguneroko ekarpena. Eguneroko ekarpena izango da guretzako gure gidaria. Eta berriro esaten dizuet, ez utzi zuen lekua inori, hartu ezazue zuen lekua. Porque os decimos que os prepararais, que estudiarais y estáis altamente capacitados y capacitadas para hacer frente a los grandes retos de época que tenemos ante nosotras y nosotros. Y lo podéis hacer todas y todos lo podéis hacer. Pero es sumamente difícil que los podáis enfrentar si no podéis hacer vuestros propios proyectos de vida. Y viendo estas dificultades diarias que tenéis, yo me pregunto, ¿quién no ha cumplido el contrato? Si os dijimos que os prepararais, que estudiarais y habéis estudiado y os habéis preparado y estáis aquí y sois capaces de hacer frente a esos retos, ¿quién no ha cumplido el contrato? La respuesta es bien clara. Desde luego vosotros y vosotras lo habéis cumplido. Este contrato lo habéis cumplido. Otros no han cumplido este contrato. Y viendo esta realidad y viendo diariamente vuestras dificultades y viviendo diariamente vuestras dificultades, yo me comprometo en primera línea a responder a vuestras necesidades. Sois las y los protagonistas del futuro. Y por eso pienso sinceramente que tenéis que ser también los y las protagonistas de este presente, que tenéis que estar aquí y ahora con nosotras, aquí y ahora conmigo, conformando las bases de ese futuro. Politikarekiko desafekzio garaio hauetan, nik asko eskertzen dizuet gaur hemen egon izana. Nik asko eskertzen dut gaur hemen zaudetenak hemen egon izana, baina asko eskertzen dut hauteskunde hauetan zerrendetan egongo zeraten pertsona guztiak. Prest agertu zareten guztiak, konpromisoa hartu dezuen guztiak. Euskal Herria Bilduren proiektuari nork bere eremutik ekarpena egiten diozuelako asko eskertzen dizuet. Eskerrak ematea baino ez zait tokatzek. Zuek izan behar baituzue, zuena izango den etorkizun horren protagonista. Garaiak aldatzen ari dira, badakit. Zuek gazteok beste galdera batzuk dituzue, beste soluzio batzuk exigitzen dituzue, eta beste soluzio batzuk exigitzen dizkiozue politikari ere. Egun agintzen ari direnek iraganeko soluzioak eskaintzen dituzte, eta ezin dugu horrekin jarraitu. Zuen bizi ikuskerak, asmoak eta espektatibak erantzungo dituen politika egin behar dugu Gipuzkoan. Eta gure ardura da baldintza horiek eskaintzea. Soluzioak eskaintzeko alderdi bat baldin badago, hori Euskal Herria Bildu da.
alderdi bat baldin badago esperantza emango dizuena, hori Euskal Herria Bildu da, zuekin kontatzen duelako, esperantza zuek zuen buruari emango diozuelako. Guk ez dizuegu esango hau da dagoena, guk ez dizuegu esango salbese quien pueda, guk esango dizuegu etorri eta egin elkarrekin, egin dezagun elkarrekin bide hau etorkizuna guztion artean eraiki behar dugu eta. Eta urrengo lau urteotan, zuen etorkizunari begirako erabaki garrantzitsuak, eta gure etorkizunari begirako erabaki garrantzitsuak hartuko diren honetan, Euskal Herria Bilduko orduan eta babesa handiagoa izan, orduan eta zuen alderagoko politikak eraikitzeko gaitasuna izango dugu. Eta urrengo lau urteetarako orain behar dugu zuen babesa. Orain da momentua, orain behar duzuelako politika zuek zuen alde. Orain da politika zuen alde egiteko momentua. Garaiak joan egiten direlako. Generazio bat ezin delako galdu. Herri honek behar zaituztelako guztiok orain da momentua. Jarraitu amesten, bai, baina jarraitu etorkizuna irudikatzen. Eta jarraitu etorkizunerako prestatzen, baina amets egin bakarrik ez, zuen iniziatibei forma emateko, zuen eskubideak aldarrikatzeko, bizitza duinak exigitzeko, exigitu, jarraitu exigitzen, jarraitu aldarrikatzen eta jarraitu exigitzen. Egin amets eta begiak irikitzen dituzuenean, amets horiek eraikitzen ari garela, elkarren artean eraikitzen ari garela ikusteko esperantza izan zazue. Nik argi esaten dizuet, zuen mandatua jaso eta hori betetzeko konpromisoa hartzen dut hemen, zuen aurrean eta baita Gipuzkoar guztion aurrean, zuek hartu zuen lekua. Guk gazteak lehen lerroan jarriko ditugu ez, lehen lerroan zaudete jada eta zuen aldarrikapenak elkarrekin eraikiko ditugu. Eta gorkoan beti esaten dudana, badakizue, gure askatasuna da. Eta askatasun hori eraikitzeko zuetako bakoitzak egiten duen ekarpena ezinbestekoa izango da. Mila esker, besarkada bana eta musu handi bana.